Euskaraldize daukagu, eta danok hartuko dugu parte, Eta ez esan esteke, dana JT edo JA, euskeraz mesedez, danok, Eta batxalo bere bat eurari, embazadori bat izan dira. Ta-ta-ra-ra, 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 ta-ta-ra-ra. Entzun gure bihotzaren taupadak, euskaraz dira, da hitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Prest zaudete euskaraldi hasteko? Bueno, zenbat jende gertura usarien Eibarko Untzaga plazara, danok euskaraldiari hasiera moteko. Gertura zaitxie, pixka bat gehiago, hor urrun zauzienak eta... Lehenik eta behin, mila esker Untzaga plazara gerturatu zarien guztioi. Gaur, iritsi zaigu eguna, 11 egunez, tantan euskarari bultzada emateko. Euskarari arnasa emateko. Gure lehenengo hitza euskaraz izan behar dalaren kontzientzia hartu behar dugu, inertziak apurtu eta urteroko 300 eta 365 egunetan gure hizkuntzan hitz egin. Euskaraldia da pasioa eta abentura, alegina eta poza, grina, kemena eta erronka. Orain eta hemen, gehiago egiteko prest gaude. Euskararen biziberritzeak mugimendua behar du. Txapa honek superpodereak ematen dizkizu. Adorea ematen dizu. Entzumena ernetzen dizu. Eta aldamenekoa eta zu babesten zaituzte. Daitezik, etorkizuna berrera ikiz, daitezik. Txapa jartzeko momentua iritsi dela. Txupinazoa egingo dugu eta danok batera txapa jantzeko dugu, bai? Gaur, maiatzak 25an amaitzuko da Euskaraldiza. Zorionak eta eskerrik asko 11 egunaz euskararen erabilera sustatzeko autua egin duzuen guztiok. Eibarren 1500 pasar orbanako hartu dugu parte Euskaraldizan. Herriko 78 entitatek ere eman dute izena. Bakoitzak bere konpromisoak hartu ditu eta euskararen alde bere aletxoa jarri du. Gogora dezagun ordea, euskarak urteko 365 egunetan behar gaitzuela. Beraz, egin dezagun aurrera hartutako konpromisoekin euskara bultzatu eta berorri bizia emanez. Ariketari amaiera emango dion sokadantza dantzatu aurretik, Eibarko Hamaikakoari esker berezia eskaini nahi diot. Nire ere, talde horren parte izan naiz eta harrenago parte hartze horregaitik. Eskerrik asko guztioi eta eskerrik asko Eibar. Jarraitu euskaraz bizitzen eta gozatzen.